zira darbogu maiatzetik jo barik, da duke guz oportunidade joteko, baina atera egun estedie, atera egun estedie, azkenien ezagu esetz kontzertu askori, azkenien kantxeu gaia, da duke oportunidade guapue San Blasetan, da azkenien bai etxezagu, da gero justo deitu esku Oviedon joteko bebai, horra bai, bai, grabo ginen ustailien, duke dugu lan arazo batzuk, nire bajo eventela bitxi grabo berriro, zer entzuten txarto. Doin tekniko jitzeiten gabitza errateretan dagoen edo ez, da gero ja diseinu dugu berdien je. Logo ebe bai, izango zen gaur izai eukiti eskuen, da masterizetan erutie tipo baten gara, eta zako bizak egi, izango zen. Espero gu, maiatzelako edo, maiatzelako edo eukiti ez egin. Kantak dela injartxo hauek, sekola sentimendu gaiza bazeneko kanta diela. Compacto hauek, igual musicalmente. Bai, dano, bai. La letra sakona hauek, ez? Bai. Azkenien musiki ebe bai, eiogu urten jakunez, igual pasan ziren bai, eiogu urten jakunez bai, baina igual mugatu hauek, edo Minteguz, igual kanta bat da más hardcore, da bestia da, no voy a decir pop, bai, lasai zago, da beste zedien ziretan Zerako, kantak azkenien nire guze kanzerren inguruen, azkenien hori iztela gai bat entzutezule normalien bez Durangaldeko ezinungo talde gaztiek egin dagoen letra bat erokorrien, normalien. Osa, die letra batzuk azkenien, ez da gizaren akurri dago zen bez, azkenien. Verídico, ya, bonete.